Hitzarmen honekin kirola sustatu nahi dugu integrazio moduan eta 4 proiektu sustatuko ditugu, Bakuba, Atziz, Alegina eta Bizitegirekin, behar desberdinak dituzten pertsonak laguntzeko, etxerik ez dekoten pertsonentzat, edo behar bereziak edo arriskuak dituzten Bilbao Labija San Franciscoko umeentzat, edo ezgaitasun psikologikoren bat dekoten umeentzat, zentzu honetan Atletik Fundazioaren bitartez, kirolaz disfrutatzeko eta integrazio guztia, pertsona guztiak bezala gozatzeko. Bakarrik eskertzea erakundei egiten daben lan guztia, fundazioari baita ere proiektu hauetan inplikatzea, eta bakarrik espero dugu urte askotan zehar hitzarmen hauek egin alizatea. Hombre, lako sinadurak guri oso gustara izten gaitue, eta eskertzen dugu udaletxeari bai norabide berdina eukitea, ez? Guk argi daukogu klub bezala edo sartu ginenetik. Azken baten ardu daukogu gure sozietatean, gure artean, gitzien dutenei lagundu egin behar zaiola, eta hor daukogu fondazioa, eta proiektu honek eta aldo guzen neurrian gehiago abarkatuko ditugu eta gehiago joango gara. Eta berriro esaten dut, instituzioi eskatzen digu horregotea ere bai eta gurekin parte hartzea.